Kaixo danoi? Gaurkoan Caramel Action dakarkizuet. Ganbein jokoko diseinuaren arduradunak garatutako joko txikia. Kontzeptuaren proba da, epe laburrean garatua, eta mekanikal lagungarriren bat falta zaio agian jokalaria ertzetan trabatu ez dadin. Egoera hontan, jokoaren bertsio hontan, pixka bat gogaikarria izatera heldu daiteke batzutan, baina aldatuko nituzkeen gauzak txikikeriak iruditzen zaizkit. Benetan garrantzitsua dena, jokoaren dinamikak, asko atsegin ditut. Tira, jokoak 7 maila dauzka eta 2 buelta. Bigarrena lehenengoa baino zailagoa. Partida hontan lehenengo buelta erakutsiko dizuet. Pertsonaia lau norabide kardinaletan mugitu dezakezu, eta tiro egitean animazio luzea dauka, beraz argi ibili behar duzu. 5 etsai mota daude, gorriek jarraitzen zaituzte eta kontaktu mina egiten saiatzen dira. Urdinek tiro egiten dizute, eta kontaktu min kaltekutxa txikiagoa daukatela iruditzen zait. Eta horlegiek goxoki lehergailuak jaurtitzen dizkizute eta ez dute kontaktu minik egiten. Kainoiek norabide aldatzen dijoazte eta ikusten bazaituzte berehala egiten dizute tiro. Eta etxaiak hiltzerakoan, batzutan hilarretik mamu ilezkurra azaltzen da, orain bezala. Ez dudanez mamuarekin borrokatu nahi maila hontan, bomba erabiltzen du tormak apurtzeko. Goian ezkerraldean jartzen du, 3 bomba dauzkadala orain. Etxai horlegiak ez ezkit besteak bezain arriskutsuak iruditzen. Egin dezaketen jokaldirik zantarrenetakoa izaten da urdin baten aurrean jarri esanez "Get down, Mr. President!" eta ezin duzunez urdina nahikoa askarakatu zeureak egin du. Hainbatetan berdeetaz paso egiten dut. Bizkortasuna delako jokoaren izena, gero eta denbora gehiago igaro, gero eta etxai gehiago agertzen dira. Eta etxaiak akatzen badituzu ere, mamuak agertzen dira. Tiro botoia sakatuta mantenduz, gerezi lehergarria jaurti dezakezu. Hau ere baliabidea gorgarria da. Maila hontan, erdian dagoen eztipotoa hartu nahi dut, ertzetakoak hartu aurretik. Bi baino ez direnean geratzen eztia mugitzen hasten da eta zailagoa da harrapatzea. Eta mapa honen erdian egotea oso arriskutsua iruditzen zait. 5. maila berezia da ez delako ia etxai gorririk agertzen. Horma atzetik gereziak jaurtitzeko maila aproposa iruditzen zait, baina etxaiak zeure atzetik eta alboetatik ere espauneatzeak oso zaila bilakatzen du mapa hau. Hankaz hartzen dut hemen, ezkerreruntz tiro egiten dudalako eskumaruntz egin ordez, eta beste bomba bat erabiltzera behartzen ote. Baina tira, azkeneko eztipotoa hartu eta ondo jortitako gerezi bategaz bidea garbitzen dut eskilaretara ailegatzeko. Zorioneko abiapuntuan hasten naiz 6. mailan eta hasierako etxaiak errez kudiatu ditzazket. Behin kainoiak suntziturik, beste guztia ez zait neketsu egia egiten. Maila hontan ez da ia etxai urdinik agertzen, eta gorrien mugimenduak aurrei gartzeko errazagoak dira. Gainera, garaiera erdiko horma hauek onuragarriak dira niretzako eta kaltegarriak haientzako. Jokoa dagoeneko abiadura bizian dijoa, baina odolotzaz jokatu eta hartu beharreko erabakiak ez dira zailak. Azkeneko maila hau ordea gehiagikeria da, baina zuek uste hau normala dela. 2 hilarri hasi bezain laster, hemen estrategia da ahal bezain beste bombaka zeilegatu eta otoiegin. Ezkerrera joan nahi dut, baina lehergailua berri saiatu eta mamua. Beste bide bat aurkitu behar dut eta hemendik txori buelta ondo ateratzen zait. Eta betu, azkeneko bomba erabiliko dut, ihes egiteko, baina falta zaizkidan 30 puntuak eskuratzen ditut, beste bomba bat eskuratzeko, eta beste txori buelta bategaz, pum, osta, irteerara heldu. Eta hori izan da, Caramel Action. Honako hau 2. buelta da dagoeneko, nire gaitasunetatik at. Baina joko erakutsi nahi nizuen, ez teko txiko dizuet deskribapen kutxan jolastu nahi izatekotan, eta ni, adi ibiliko naiz, boko garatzaile honek armteko bot ea argitaratzen duen ikusteko. Oraingoz, agur esaten dizuet, eta zaindu.